Haupa, ongi etorri, bertze saio batera, hemen Xaloa Telebistara. Bueno, gaur inbar duguna da gauza azkar bat. Oilaskoa labian, patata eta tipul batzukin, eta nola gero denbora zanen dugu, ensaladatxo bat. A ber, badugu hemen letxugaia garbitua. Kenduko diogu pixket ipurdia. Batzuk ez, bertze batzuk bai, ertute dela indigestoa ez, iten duna puzkerra botatzea. Por si acaso, ez datu fatzeko hemen denei, kenduko. Gero letxugan, nola da ere, baldin badago arras pastue, pues ja igual ezin da deusin, pero pixke baldin badago zimela edo urra arras hotzetan patu eta bueno, berriz hartzen du bizitasun pixko bat. Berpizten da, hori da. Eta batzuk ere botatzen diete hor ozpin pixko bat edo baldin badu bitxitoren bat edo kentzeko. Bale. Erran bezala, niri txampiñona hola gordinik, bueno, enaiz arras fan, baina nire bigotea errandu bere gustatzen zaiola, eta bueno, nola ben denetatik, pizke txampiñona gordina. Alimentu baizuk aldatuak edo gordinen tartean ez, aldatzen da zaporea pila bat. Pero, ez dago txarra ere ez orden gaur, ingo dugu prueba, a ber zirbitzen zaigun. Hora ez diogu botabar, ez dio pegatzen ez, pero nire nun prueba bat ere kalabazinakin. Gordinan, ez, patata zuritzeko katxarroakin egin nola fina, eta gero limoiarekin, nola egin aliño bat, eta hierteko sorprenditzen du dago arrasona, eta aldatzen da zaborea pila bat kalabazinana. Orduan, ere nahi gauze probatu, edo noiz behit igual ingo dugu. Tomate txerri, dugu batzuk. Margin floritura, pero ez, batuko dugu laxen ordenetan, eta listo. Honek, ez du iten txisporroteatzen deuz, orduen, boratuko diogu pixke sua. Zea, suokei neurrie, ez da horreixa. Eta baldin baduzu duda jagonen da edo, iten duzu plateran aberriz, eta egon arte. Hola erakutsi zataten, gero, bakutxe igual badu bere lehengusin batek erten du ez ez, ja da segidan iten dela, bakutxak. Una razoina ere ez dakitungi. Bueno. Martxe. Vale. A ber, honek espabilatzen duen pixko bat. Eta bueno, piperra ere dugu dena botako, orduan ez dugu kenduko ipurdia. Pero fin-fine moztuta eta hola ere nire gustatzen zain nola gelitzen den. Baten dio toke hor amargo edo, oi. Eba dugula laban zorrotza hemen. Halik eta finen, tratzen zaiguna. Gaitzen da hola gainera pollita ez, osoan ninta. Nahiko. Eta tipulina. Hau da bertzean sobratu zen tipulina ez, bertzea bota genion saldai, goitiko partea. Osa hementxe dugu. Erdi bat, igual osoa ere ez. Bera. Kapa pare bat kendu. Badugu doble. Bueno.
Gero ze aldetara moztu. Bueno, bertzean, ikusi nun, pues a ber, egie da, tipulak eta batuztela pues, marra batzuk, ez? Azkenean dire haien fibrak, baten direla hola. Orduen, pues da, depende zertako, ez? Nola moztu. Mozten badugu hola, pues egara fibrak hausten. Orduan, potxatzeko, karamelizatzeko ingo da budogo. Iten badugu hola, pues mantenduko da haren forma gehiago. Eta kostatuko zaigo gehiago, baldin badugu potxatu edo karamelizatu. Orain ensaladako, pues seguraski igual du, ez? Baina, bueno, ingo dugu, pues haren fibran aldera. Gehien bat fibren aldera, pues gehien bada igual enkurtitzeko edo imar baldin badugu gordinan eta nahi dugu haren forma mantendu. Zela hola, pues seguro hau txiko dela. Orduen, no sei, nire ere tipula fina guzatzen zait. Tipulina, bertzela... Tako da pixket indigestua ere, ba gordinan. Nahiko. Zertitxo pixko bat. Hainun pixka koloriak hola guztia, baina, bueno, ikusten da. Vale, a ber, nola daien hau, bar dugu prueba, bar dugu nata. Vale, bueno, ez tomate maieta ere baten gara garbitzen eta dago likan kamara geldi, ez errateko. Eta, hoixen imar ginen, a ber, hau zer moduz. A ber. Ui, perfecto. Gaitzen da pare bat, pero bueno, listo dago. Orduen, hau ingo dugu itzali. Eta gure, bueno, kafia eta matxakatzeko makina hontan. Ingo dugu, bai. Erdie kanpora, erdie ez. Hau iten alda hobe. Vale, eta berotasun honekin ingo duguna da gatza hoixen, kendu ezetasuna edo. Txara da barrasa, holako behatzin dugu sesamoakin, holako bat. Ingo dugu, joder, zidut dena pixko zabaldu, galtzeko bere ja baduen beroakin, hau dago itzalia. Orduan. Fuera ere. Bueno, teknika gango gara hartzen, ez botatzeko inbertze gauza. Vale, hementxe minutito bat, eta listo. Horreitu behar gara hoi asko alabian dugula eta gamar garela bustiten sagardoakin. Orduen, hoi dortzen den biztertian, hoi xenik gaut. Bueno, eta sagardo pixke botako diogu gainetik, gateko hartzen denak. Zidortzeko sobera, eta listo. Bota hoi asko dugari gainetik, hola, pues gateko ere arek hartzen. Eta, bueno, hau ja, dago. Orduan. Listo. A ver, nola daien hau. Hola, golpeka eman. Ere ez dugu nahi dena tope matxakatzea, ez? Horren guzko dugu zein den puntua. A ver. Perfecto. Pues hola xen, gelditu behar da, más o menos. Ego tostatua edo gutiago. Igual pastu naiz pixket, tostatzeaz, hausteaz, matxakatzeaz. Pixket osoago ere. Hau normalen erabiltzen da bertze herramienta bat eskuziteko, ez? Dela, hola, bol bat bezala eta batu dena marrak bezala. Eta gurrezko batekin gaten zara matxakatzen, teorian da dena hobe, ez? Eta eskuzine, baina, bueno, sonekin agudu goiten da, eta ongi egiten ere. Osain ederra.
Vale. Ba, hemen dugu ja dena, ningo dugu, bueno, falta zaigu pixko bat. Hori pixko bat, bueno, salada nien ez ere fan hartuana, baina, bueno. Baki zain. Bueno, eta listo dugu. Iepa. Ederki, ba, bueno. Hain erran bezala, pues, bertze moduan egin edo bakarri azpiti baldin bauten nahiko indarzuen labiak, ezen gelditu beharko salda hau, ez? Eta tipula nire hola etzen geldituko ingo zen kasi desagertu. Ordun, ingo duguna da batitu, hor, behitiko salda hoi, eta hola, pues, pixketi dortu baldin mazaigu askoa ere, disimulatuko da. Tragotu hankak. Ahora. Txuria gaitu zaigu pixke beltza, baina, bueno, ez dago herria. Vale, esko alde batetik. Hemen atrakotugu patatak. Patatak ez ditugu batitu behar. Eta, ematen dute, hartu dutela ere sagardoan eta oiaskoan zaporia, seguru eski. Baten bat gelditzen bazaigu igual do, espesatuko du pixko bat salsa eta listo. Eta despaste. Nik izango du limon gustua. Segonda ordu bat, aldo baldin mauz dute utzi ordu terdi, pues azkenean patata geldituko da segurazki hobe, iguala usten dela, pero denbora gehiago normalian gelditzen da hobe. Vale. Hementxe patatak, eta bueno, lehenko duguna da pixko bat, limon hau, bueno, ja eskatu du, ja dena. Limona iten alda hemen paratu edo, freskoan ere, orain paratu gure salsari eta listo. Paratu diogu. Vale, a ver, mira, segun patata bat. Pixket oztekin, ja atratzen alda, atratzen dire erdi bakarrik hor. Azalen bat gelditzen bat atrako dugu, pero... Txuri honek ere emango dio, pues hoi, izatea bakarri tipulana salsa, ez? Toki hori. Vale. Eta hemendik zalik ez galditzea. Vale, hortxe. Vale, eta orain inbar duguna da dena bolkatu hemen. Saiatuta ez. Gortzen dena por ahí. Bueno, a ver, botil batetik sagardo, ez da inbertze gelditu ere ez. Modugu batitu eta probatu. Eta bixen, gero ja gustora. Gutxak nahi badu limon gehiago, sagardo gehiago bota eta utzi evaporatzen, eta izatea sagardo zapore gehiago, ja gustora. Ningu batitu, pixka berotu, abergatza nola dagoen, pimienta pixko bat bota eta niretako ongi dago. A ver, ba.
listo. Bauze finago ere, pues bakizute, kolatu, eta listo. Probatuko dugu pixko basutan, probatuko dugu. Eta, zer moduz. Probatuko dugu orain, zer moduz galditu den hau. Badu sagardua, badu limona, gatza ere, así que botako diogu peperbeltz pixko bat, toquecito, eta nahiko. Ongi egitu zaigu, ez diogu deusin barra. Oneri, gero bakotxan gustuak, nahi duen bezala. Bueno, hau ja berotu da, eta badugu bere puntuen. Orduen, deus ere, ingo dugu enplatatu, hartuko dugu izter bat, pollit bat, patatilla batzuk, zeona diren patatak. Eta gure salda. Hauze gainetik, nebauze aldian, eta gan bustitzen, eta diot. Erdi eta erdi. Bale, badeus ere, alineatuko dugu orden ensalada. Gatza biharrean botatzen gure hau, gomasio dela. Gomasio egiten dela sesamo aziekin. Oroitu erosten batuzue sesamo aziak ez izatea tostatuak, gu tostatzeko. Izatea natural edo. Pixketola. Azpin pixko bat. Martxe. Eta olio. Bale, hementxe dugu gure gaurko platera. Oiaskoa eta ensalada. Dagola modan orain, crossfiteroen dako eta. Bueno, mi esker eta heldu den egunen arte. Bihar beste rezeta bat eginen dugu eta aber gustatzen daizuen. Venga, jo! Bueno, eta rezeta bukatzeko, hemen gaude Goxuako lagunekin, eta deus ere, behar dugu haien produktuekin rezeta eder bat, saiatuko garela paintzen edo betzen bertako produktuakin, eta deus ere, haber zer erraten daguten. Bai, bueno, ikusten duzuen bezala, hementxe badugu gaztanbera, ez? Haiek duten gaztanbera. Eta deus, egin behar duguna da hemen eztiarekin karamelizatu intxaur batzuk, rezetari mateko toke, ez? Hori da. Berdintasuna eta izen propioa edukitzeko bakoitzak bere etxean. Hori da. Eta erresa da azkenean hau bai, hori da gakoa da, errezak izatea, edonork etxean egiteko eta, bueno, zure laguntzarekin eta gure produktuekin, aber kombinazio ona egiten dugun. Produktu basea ja dugula eginda, ez? Orduan gero bakotxak egiten aldio nahi du hobekuntza edo nahi du gehigarria gehitu. Bai, eta horretarako baita daukagu, atera dugun liburuaren laguntza, pasu-pasu joateko, pasuz-pasu, eta ez galtzeko, historia baita pizkatxo bat kontatzen du, eta nork egin duen errezeta,
eta orduan hartuko dugu laguntza bezala, ez galtzeko. Hori da. Ba, deus ere, orduan, nahi baduzu pixkat esplikatuz, Gaztanbera nola egiten duzuten, eta ni biztertian gango naiz karamelizatzen intxaurra hauek, ba, egiten aldela intxaurra, egiten alda urrakin, egiten alda almendrakin. Deus ere, ikusten duzen bezala, 3 ingrediente, eztia, mantekila, gehituko ditugu gure sartaian, integratuko ditugu, eta gero sartuko ditugu intxaurrak. Karamelo guztia gelditu arte intxaurretan impregnatuta, eta listo, bukatuko dugu. Eta, bueno, urkik esan dituen osagaiekin, ba, hartuko dugu guretako produktu bat, orain erabiliko dugu, bueno, hemen esaten duzue Gaztanbera, beste batzuk mamia esaten dugu, eta hori, ba, guk egiten dugu Gaztanbera, inguruguneko esnearekin, produktu freskoarekin, da Pirineetako esnea, 50 kilometro gehienez erabiltzen dugu, eta, bueno, badakizue etxean nola egiten da Gaztanbera, ba, esnearekin, poliki-poliki, ez? Berotzen ez, esnea pixko bat, ez du inoiz irakin behar, eta kuajoa, bai. Kuajoa bota. Kuajoa gehitzen diogu ez, temperatura hortan, eta... Bai, horrela egiten dugu, guk ez diogu ezer extra botatzen, ipintzen, osea, que freskoa da. Etxean bezala orduan egiten da, bai. Hemen bezala, sokaldatzen dugu, etxean bezala. Eta, nola gelditzen den gero ingrediente hauekin, ikusiko dugu. Hemen jango dute seguro beti bezala. Bai. Así que... Kontatuko dut baita, pizkatxo bat, historia, nondik datorren. Esplikatuko dugu nola buztinezko potoak nondik datozkigun eta zergaitik erabiltzen ditugun. 50 hamarkadan bazeuden Zaralegi familia bizi zela Lizazon eta beraien eguneroko lana bazen esnea, saltzea eta 50 hamarkadako bukaeran heldu zen Lizazora enpresa bat esneaz saltzen zuela eta orduan beraiek gelditu ziren pizkatxo bat txikiegiak eta egin behar zuten zerbait asmatu onditzeko edo lana ez galtzeko eta erabaki zuten joan Iruñako Alde Zaharrera eta denda txikitxo bat hasi beraien produktuak saltzeko. Eta horrela heldu ziren, egun baten badira Gerendiain familiako alabak heldu ziren eskatzeko postre bat eta, dendan zeudela, behin heldu ziren Gerendiain aizparrebak eskatzera, behar zutela postre berezi bat, bankete bat zeukatelako. Eta postre hori nahi zuten kuajada izatea. Eta, Lourdesek, Lourdes etxeko andreak, erabaki zuen bilatu, joatea bilatzera Iruñako Alde Zaharretik, non ipini ahal zuen Gaztanbera. Zeren eta kaiku batean atera, bankete baterako ez irudien oso ideia ona. Eta aurkitu zuen buztinezko potoa eta hor hasi zen kuajadaren historioa. Orduan izan zen behar bat ola bankete baterako, ez du hola bertze... Ez. Eta, orain badakigu, zaporea mantentzen duen, hobeto mantentzen duen enbasea. Rezipientea edo hori dela. Kasualidadez orduan izan zen, ez? Pixkatu da. Bai.
Eta... Bai, hemen ikusi duzu, gehitu dugu mantequilla eta eztia, berda pixkat integratu, zu erdian, eta ja behin integratuta gehitu baritugu gure intxaurrak. Pixka kantidadiak, 2 postre egiteko, erabili dugu hemen 50 mililitro ezti, eta 30 mantequilla, más o menos, liburuan, baduzue zehatzago, lauendako uste dela. 50 gramo intxaur erabiliko ditugu ere, hortxe, exactamente 50. Eta deus ere, orain inbar da pixko bat nahasi, hau dena gelditu arte ez, intxaurretan itxatxita ez, eta evaporatu arte dena. Deus ere, izango dira 10 minuto, pixka gamar dela mugitzen, eta prest izango dugu gure postrearen punta, ez, topik edo nola erraten da, gaur egun. Bai, topina, bai. Topin, ez? Bueno. Apaintzeko. Apaintzeko eta, zaporea emateko ere, ez? Bai. Eta, mamia edo gaztanbera, hau erren duzen bezala, baztanen bakarri irten da gaztanbera, ez dakit ni zeba, ez? Asmatu zuten, beraieri... Asmatu zuten bere hizkuntza eta listo. Zara, Manon, erre saboreakin edo ere egiten duzute edo ez? Ez, lehen egiten zen, eta horrek baita badu bere historioa, baina gaur egun jendeak ez du ulertzen zapore hori eta orduan ez da kontsumitzen. Horregatik guk ez dugu egiten, beste batzuek hemen gustatzen da, baztanen niri ere ez gustatzen, baina jendea baietz, nola eskatzen dula erre zaporeakin. Eta hori ere, izaten altzela zerbait como espezial, baina keba sartzen burni bat sartu edo harri bat, ez? Hori da geroago, hasieran zen, kozinatzen zeudenean, gelditzen zen beko azpiko partea, burdinarekin... Erre hori eta jazta. Eta horrela hasi zen. Lehen egiten ziren kuajadak horrela, baina... Beti erretzen zelako. Beti erretzen zelako, bai. Eta gero gelditu zen, batzuek nahiago zutela eta beste batzuek ez. Ja. Bueno, ongi. Eta... Baina, gaur egun egiten dena uste dutela hori, ez? Bai, zapore hori sartzen da harri bat edo burni bat edo... Gaur egun ez dute egiten esnea, lehen egiten zuten... Claro, materialekin edo, saber, ez? Bai, izango dula, erre horrek ere aportatuko dio zerbait. Batzuk esatute tostada erreak, ez? Erre hori dela txarrena, dugu txarrena. Bai, propietateak badauzka, ez dakit. Igual txarra, propietate txarra, ez? Esneak badauzka, bere proteinak eta bere vitamina B12 uste dutela, eta badauka... Bai, eta azkenean igual erran duguna, ez? Egiteko, iragietu behar da temperatura batera, baina ez da pasatu behar. Igual ere galtzen direlako haren propietateak edo... Hori, lehenbiziko esnea freskoa etortzen denean ez, iten duzuena da pasteurizatu. Bai, beharrezkoa da. Pasteurizatzea, eta gero... 82 gradutan pasteurizatzen dut. Bai, gutxi gora bera, 82, bai. Eta gero ja errezeta egin, ez? Bai, gero ja egiten dugu kokzioa, 50 gradu heldu gabe, eta hori, lehuna gelditzeko, bai. Gu hemen txegaude, intxaurrak egiten, badoa, baina igual pasatu gara pixka eztiakin eta, baina hengo da hartzen. Itxura ona dauka. Bai, ez, usaina ere bai. Ederki, hoixen, hau 5 minututan izango dugu prest. Hori da. Eta, nola enplatatzen dugun postre goxo hori. Nola gelditzen da. Hori da, jarriko dugu gure platerretan eta listo. Ikusten duzuen bezala hementxe, más o menos ja, gelditu da dena itxatxita ez, gure intxaurrei. Zu erdi batean, egiten da hau, mantxo, pazientziakin. Eta orain ez pegatzeko, ez gelditzeko bat abertzean pegatuta, egingo duguna da, labeko bandeja batean, zabaldu pixko bat. Ez gelditzeko, gero hartu alizateko, ez da gelditzeko polita. Vale. Ja bukatzen ari gera, eta orduan eman nahi diogu Lourdes Atruztegiri ukizuen ideia potoa aurkitu eta kuajadarako erabiltzeko eskerrak eman nahi dizkiogu
Zeren eta orain da gure ikonoa. Eta, bueno, berari esker, gaur egun edozein etxetan disfrutatu ahal dugu gure postre Izan zela fundatzailea emakume hau? Goxuan fundatzaileetako bat? Bera eta bere senarra, baina ideia berak eduki zuen eta bere senarrak baita... Fama, ez, igual. Bueno, bere senarrak esaten zuen eta bere eta Josetxok baita esaten du, bere semeak, ama izan zela, bai, beraiek horrela kontatzen dute baita, bai. Ongi. Behintzat, ez, behin ere merezi duenari fama eman zaio. Bai, izena... Zione batxi. Hori da. Ai, nolakoa garen. Ara? Bueno. Bueno, hau gogortzen da segidan, gusten duzen bezala. Bai. Bera tantatxo bat. Bai. Eta, bueno, orduan, mamia, bueno, hemen enplatatzeko ezin dugu pixko bat hautsi, baina, bueno, gizuen mamiaren testura zein den, ez? Pixko bat, gelditu behar dela lekuan. Bai. Mamia, hola, hautsita ere, bueno, beste itxura bat du. Ez dela itxosi gelditu. Erez, ez? Baiz, eta gainera ipiniko diogu... Jarriko dizkiogu... Bai, intxaurrak. Intxaurra hauek. Uzten dela segidan. Bai. Ze jarriko dizkiogu, lau bat edo, la? Bai. Orain di daude hor... Baina, bueno, epelak igual ere ematen dio tokezito bat, ez? Ikusi duzue, oso erreza egin daiteke, etxean, eta... Bai, eztiakin, ematen dio toke bat pixkat hobea, ez? Baina, bueno, pues, direnak oso gozo zaleak azukreakin ere egiten alda, siropearekin, nahi dena. Lau, intxaurretxo jarriko izkiago bakoitzari. Eztiak ja ematen dio, bai. Ez dakit ni, bertzean pensatzen, gaur egun badaudela alergiko pila bat denari, ez? Baina eztiari badaude alergikoak, uste dut ezagutzen. Dela ingredienteren bakarrenetakoa ez dakit alergikoak ditun. Bai? Pensatzen, galdetu nun porai, baina nurek ere etzekin ongi erantzuten. Bai. Eta bueno, hemen toke ja nahi badugu bukatu ja mateko freskor pixko bat gehiago, ez? Naranja pixko bat raiatu... Bai. Goiko, ez? Azaletik pixko bat. Horrela gure lagunak baita, horrela esaten dute. Naranja pizkate batekin, ja, azkeneko tokea ipiniko dugu. Bai. Ba, bueno, orain importantena. Igual ez diogu utziko hau probatzen, eta gu probatuko dugu, a ber, zen moz atraz egon. El invento. Eskerrik asko. Probatu behar dugu, a ber. Hain hona den ertzen duten bezala. Freskura eta beroa. A ber, nola gelditzen den, hartuko ditugu, biak batera. Pegatu dira, hauek. Zer merezidu? Demeto, bai. Bai. Desberdintasuna ematen dio, bai. Krujendito. Osona. Merezidu. Ba, bueno, honekin, deus ere, hurrengo arte eta mi esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.